Kaixo, ongi etorriak Ahozago Gehiagora, etaren amaiera eta gero, zer da ostegunean terrorismoaren kontrako itunaren bileran landuko dena? Pausoak emango dira? Aldaketarik ekarriko du? Frantziar estatua da eredua? Espetxe politika aldatzea eta saritzea da? Zer kontatuko die Mariano Rajoyk biktimen elkartei? EAJ eta Euskal Herria Bildu aukera bat galtzen ari dira bilera horretara ez joateagatik? Ba, presoi buruz, biktimez, erreparazioaz, errelatoez, etorkizunaz, ariko gara segidan Arkaitz Rodriguez sortuko idazkari nagusiarekin. Eta kerantzukizunez beteriko motxila bat utzialdio ezker abertzaleari. Iragararen gaineko kontakizunari buruz, minimo batzuetara heldu liteke. Ziklo berriak aukera berriak ekarriko ditu. Askatuko dira, korapiloak. Arkaitz Rodriguez, gabon. Gabon. Ongi etorria, Ahozago Gehiagora. Bostegun igaro dira eta amaitu zela eta espetxe politika kokatu da eztabaida politikoaren erdigunean. Ostegunerako deitu du Mariano Rajoyk terrorismoaren kontrako itunaren bilera hori. EAJ ez da joango, Euskal Herria Bildu ez da ere, zergatik? Bueno, ba, ez gara joango, ez dugulako sekula, begi honez ikusi, nolabait akordio edo marko hori, ez? Ezin antz dezakegulako marko hori sortu zela, hain zuzen ere, ez etaren kontra baizik, eta euskal independentismoaren kontra nolabait egiteko, ez? Marko horretatik sortu zen esaterako, gaur egun hainbeste zeresan ematen ari den terrorismoaren nolabait esateko kontzeptzio zabal eta extensibo hori, ez? Besteak beste erabaki horren ondorioz. Ari gara ikusten itsasukoaren moduko gauzak, ez? Beraz, ez gara egongo, ez genuelako, garaian partekatzen nolabait akordio edo pakto horren filosofia eta helburuak eta egun ere ez ditugulako partekatzen. Kontutan izan da foro horretan daudela Ciudadanos eta PSOE, iruditzen zaizu ahalbidetuko dutela bi alderdi horiek Rajoyk bere jarrera zertxobait malgutzea, edo eta epe motzerako estrategiarekin jokatuko dute, eta ahulduta dagoen Madrilgo gobernu horren kontra egiteko erabiliko dute presoen auzia. Ba, ikusteko dago, ez da? Guk, eta guk baino gehiago, euskal gizarteak espero duena da, behingoz, Espainiare gobernuak eta zehazki, alderdi popularrak bete dezan, ez? Aspaldi hontan, haren hainbat eta hainbat, bozera maleri entzun izan dizkiogun promesa edo emandako hitz horrekin, ez? Askotan entzun izan dugu esaten eta desagertzen zenean, bueno, 48 ordutan, ez? Dispersio politika amaituko zela, askotan esan dute, ez? Behin eta nolabait desagertuta, edo amaitutakoan egungo politika penitentziario hori aldatu egingo zela, gizarteak, berriro diot, euskal gizarteak espero duena da, behingoz hitz horrekin bete dezaten eta esan bezala, egungo politika penitenziario, kriminal horri behingoz amaien eman dio zeioten. Baina gaurkoz, Espainiar estatutik heltzen zaigun eskakizuna, onakoa da, entzun dezagun Javier de Andrés, Espainiako gobernuak Euskadin duen ordezkaria. Si eso se rompe, si el preso actúa de forma individual y se reivindica como persona y no como miembro de una organización terrorista que está a los dictados de esa asamblea de otros miembros de la misma organización, bueno, eso es lo que vamos a ir viendo. Hori da eskakizun berria. Ba, esango nuke eskakizun nahiko zentzugabea dela, ez? Esan nahi dute euskal preso politikoen kolektiboak erabaki bat hartu zuen joan den uztailean, urtebete egingo du laister, eta erabaki horret bidez, nolabait, bueno, erabaki zutena izan zen hain zuzen, egun, ez, indarrean den legedia arrunta, ez, baliatzea, nolabait, bueno, bakaleratzeak askartzeko, ez. Legedia arrunta horrek argi esartzen du, ez, nolabait, itinerario edo ibilbide individual bat, ibili beharra dagoela, baina horren, nolabait, aldeko erabakia hartu zuen, kolektibo horrek aspaldi, hartu bakarrik ez, urratsak egiten ere hasi dira, ezta, preso asko, nolabait erabaki horri jarraiki, eta besteak beste bideratu dituzte, eskaerak, norbanakoarenak, individualak, bai Euskal Herrira nolabait ekartzeko, baita ere esaterako lehen gradutik bigarren gradura pasatzeko. Horren aurrean aurkitzen ari direna da, nolabait, tratamendu kolektiboa,
Espainiar gobernua ematen ari zaiela. Zeren eta nolabait eskaera individual hoiei modu kolektiboan erantzuten ari zaie orain artean behintzat Espainiar gobernua. Eta erantzuten zaie ari zaie hain zuzen ezezko borobil batekin, ez? Beraz, esango nuke gaur gaurkoz behintzat batetik zentzugabeak direla nolabait entzun ditugun zera adierazpen edo exigentzia horiek, eta bestetik beste gauza bat ere esango nuke, ez? Egun hauetan zoritxarrez horretarako tentazioa ere ja somatzen ari garelako, ez? Eta da, hemen gauza bat kontutan hartu beharra dago, ez? Hemen lehen esan dudan bezala askotan errepikatu da hori, ez? Eta desagertzen zenean politika penitentziarioa egokitu egingo zela, baina zoritxarrez ohituegi gaude, ez? Urratxe jakinak ematen direnean exigentzien maila ere nolabait igotzera, ez? Hori da ikusi dugun azken urte luzetan, hasi nolabait garaian etaren tregua bat, ez? Aldarrikatzen zen eta esaten zen baldin eta tregua bat ematen badu, posible izango da, ez? Guztiari buruz hitz egitea, nolabait referentzia egiten zitzaion elkarrizketa politikoari eta bar, ez? Eta tregua eman zuen, ez? Gero nolabait exigentzia pasa zen izatera eta behin betiko, ez? Amaitu behar zuela borroka armatua. Hori ere iritsi zen, ezta? Eta orduan nolabait berriro ere exigentziaren maila igo eta hasi zen esaten desarmatu beharra zeukala bere buruak eta, ez? Hori ere iritsi zen joan den urtean, ez? Naiz eta horretarako besteak beste, aurre egin behar izan zion ezetak bakarrik, baizik eta euskal gizarteak berak, ez? Madrilek behin eta berriro jarritako oztopoei, baina esan bezala iritsi zen. Eta orduan nolabait exigentziaia desagerpenarena izan zen. Ongi, joan den astean eta desagertu da eta dagoeneko ez dago eta orain zoritxarrez ikusten ari gara nola bakarren batzuek baduten ez tentazioa edo horretan hasiak direnez exigentzien langa berriro ere igotzen, ez? Guri erabate arduragabea eta injusta iruditzen zaigu. Testu inguru honetan Urkullu lehendakariak planteatzen duena da nolabaiteko hirukote bat, lantalde bat, Jaurlaritza, Nafar Gobernua, Espainiako Gobernua, nolabaiteko babes koltxoi bat eratu eta aipatu dituzun presio horiek espetxe politikaren gainean zertxo baita arintzeko, nola ikusten duzu proposamen hau? Ba begi honez ikusten dugu, ez da, posten gaitu, behingoz, nolabait, bai Urkulluk eta bai Uxue Barkosek, ez, azken batean, ego Euskal Herriko, ez, ordezkari instituzional goren diren horiek, fokoa, ez, nolabait, arreta presoen gaian jarri izana, eta, eremu horretan, ez, zera, egoera, ez, desblokeatzeko, gisa honetako, ekimen bat proposatu izana, ez, posten gaitugu behintzat positiboki baloratzen dugun zerbait da, gustatuko litzaiguke nolabait proposamen hori, ez, benetan gauza lerin eta proposamen hutsa izateari utz liezaion lehen bai lehen. Espetxe politikaren aldaketarako blokeoak egon litezke, hainbat biktima elkarte oztopo izan litezke aurrera egiteko? Ba zoritxarrez bai, ez da, hor ez da zerbait berria, ez dira biktima gehienak, inondik inora ere, hor esan beharra dago, biktima gehienak asteko ez daudela antolatuta, inongo nolabait antolakundetan, eta segituta nolabait antolakundetan antolatuta dauden biktima gehienek ere, ez daukate, ez, bakar batzuek duten jarrera, ez. Baina berri dut, ez da zerbait berria, biktima bakar batzuek, ez, nolabait, politika, ez, egin nahi hori, ez hori bakarrik, ez da zer berria, sektore politiko batzuek, edo alderdi politiko batzuek, ez, biktima jakin batzuk erabili nahia, ba hori, ez nolabait elkarbizitzan, edo bakegintzan aurrera egiteko, baizik, eta hain zuzen, ez, hori dena ostopatzeko, edo azken batean prozesua bera blokatzeko, ez. Zoritxarrez ez da berria, ikusten ari gara, orain ere bakarren batzuk, joko hori darabiltela, eta horrek suposa dezake, ez, nolabait, afera hontan behar baino oztopeko iago izatea. Ez guk deituko genik, guztiei ere arduraz jokatzea, iruditzen zaigulako garaiak, ez, horixe eskatzen duela, ez guztien aldetik. Covideko Consuelo Ordóñezek baina ontzat eman ditu, esate baterako, Frantziar Estatuko gobernuak egin dituen hurbilketa horiek, eta bide batez, zer iruditzen zaizkio sorturi Frantzian ematen ari diren urrats horiek? Guri bestela izan ezin litekenez ongi, ez da, oso berandu datoz.
hasteko bueno, politika penitentziarioaren egokipenak ez zuelako, ez, etaren inungo erabakiren menpe egon behar, azken batean legea bera, haien legea bera, ez, errespetatzeaz ari garelako, azken batean bueno, demokraziaz, ez, ari garelako, baina nola nahi ere, eta berandua da ere, ongi etorriak izan daitezela mugimendu horiek, ez. Gaur gaurkoz, bueno, oraindik ere esango dugu oso, oso bueno, mugimendu txikiak direla, ez, baina esperantzarako tarterik uzten dute, ez. Horrekin batera ere esango nuke mugimendu horiek posible egin dituena izan dela hain zuzen ere herri hontan aspalditik aldarri horren bidean nolabait edo aldarri horren atzean gorpuztu den bueno, herri eskaria, ez, eta egin diren mobilizazio erraldoiak, ez. Hori gabe ziurrenik mugimendu txiki horiek ere ez ziren posible izango, ez. Eta bide batez esango dut aurrerantzean ere guk behintzat garbi dugu nolabait errezeta, ez, horrek behar duela, ez. Gizartearen mobilizazioa, gizartearen aktibazioa, eta horrekin batera ba gutxi asko Ipar Euskal Herrian ikusi dugun bezalaxe, ba bertako nolabait bueno, instituzioen, alderdi politikoen, sindikatuen eta azken batean gizarte zibil antolatuaren arteko bueno, aliantza edo elkarlana. Zer esango zenieke espetxe politika aldatzea eta saritzea dela esaten dutenei? Ba, oraintxe esan berri dudan hori, ez? Espetxe politikak aspaldi behar zuen beste nolabait gisa batekoa, egun indarrean den espetxe politika salbuespenezko espetxe politika bat delako, espetxe politika horrek urratzen du ez bakarrik nazioarteko legedia, urratzen du espainiar legedia bera, osea ez dago inon jasota. Nolabait presoak haien jaioterritik alik eta urrunen egon behar direla, ez? Alderantziz baizik, zerbait jasotzen baldin badu legedia penitentziario horrek, hain justu da presoek eskubidea dutela, ez, beren jaioterritik, beren nolabait inguru familiarretik alik eta hurbilen egoteko, ez? Ez dago inon jasota presoak mantendu behar direnik espetxean badagoen nolabait erregimenik gogorrenean, ez? Isolamenduan, hain zuzen bakarrik ere, bueno, zigor konkretuetarako, ez, esan nahi dute epealdi oso laburretarako den erregimen batean, ez? Eta aldiz euskal presoen, ez, 187a dago nolabait erregimen horretan, ez? Preso arrunten 0,3a, baino ez dagoenean lehenengo graduan, ez? Orduan, honekin esan nahi dudana da egungo eredu hori guztia salbuespenezkoa da. Egina dago beren legeen kontra eta egina dago noski bueno, kolektiboa nolabait bueno, zatitzeko azken batean persona edo militante, ez, politiko batzuen zera errenuntzia politiko bat behartzeko ez dauka zerikusirik ustez, ez, edo printzipioz, ez, horre no, deklaratzen dien helburuekin, ez, birgizarteratzearekin, ez dauka zerikusirik horrekin eta politika horrek esan bezala aspaldi behar zuen beste bat, ez. Presoi dagokienez, hainbatetan entzun dizut bide horri bat adostu nahi duzuela alderdi politiko, eragile sozial, sindikal eta erakundeekin, presoen askapena lortzeko, kaleratzea, hainbatentzat asaldagarria izan daiteke proposamen hori, benetan uste duzu egingarria dela gaur egun? Beharko du izan, esan nahi dute, mira, munduaren, nolabait edo munduan izan diren, ez, horrelako prozesuetan, guztietan, behin nolabait enfrentamentu armatua amaituta, besteak beste presoak kalera atera dira, ez? Esan nahi dute, nekez eraiki daiteke, ez? Elkarbizitza herri honetan nekez hitz egin liteke, ez? Bueno, bake oso justu eta iraunkor batez, espetxeetan bueno, ehunka militante edo ehunka nolabait preso politiko diren artean eta erbestean ba, ehunka errefuxatu diren artean, ez? Hor, nik uste dut, hemen premisa bat ezarri beharra dagoela, ez? Eta da, bueno, zentzu komunak ez agintzen duen bezala, eta esan bezala nazioarteko esperientziak agintzen duen bezala, presoak kaleratera behar dira, ez? Eta refuxatuak etxera bueltatu behar dira. Esan bezala, ezinbesteko baldintza delako egiazko nolabait konponbide bat erdiesteko. Besterik da, hori zer epetan eta zein modutan gertatzen den, ez? Ukulertzen dugulako, ez? Hor, bueno, asaldagarria gertalitekela esaterako, bueno, ba, bere alakoan, eta banak, ez, nolabait kalean gelditzea, ba, esaterako etaren hainbat biktimentzat, ez. Baina hori da, nolabait euskal gizartearen baitan bertan hitz egin eta adostu beharko den zerbait, ez. Guk ezker abertzalak aspaldi esan da du, eta preso politikoen kolektiboak berak aspaldi esan da du, ez, berak buruan duena dela, bueno, kaleratze nolabait gradual eta mailakatu bat, ez. EPS hitz egin beharko da,
nolabait moduez hitz egin beharko da, ez kaleratze hori gauzatzeko moduez hitz egin beharko da, baina guk behintzat guretzako eztabaida ezina dena, alegia eztabaidatik kanpo dagoena da lehen eta lehenago berandu baino bueno, preso guztiak ere kaleratera behar direla. Esan bezala, oso estelako posible bestela normalizazio politikoa da, elkar bizitzaz hitz egiterik hori ez, bestelako hori ematen bada ez. Etaren amaierak erantzukizunez beteriko motxila bat utzi dio Ezker Abertzaleari, hori dio Iñigo Urkullu lehendakariak, entzun dezagun. Eta ez du injustua izan den aminik aitortu egin, biktimak sailkatu egin ditu, bereizketak egin ditu, eta nik uste dut baduela Ezker Abertzaleak horretan ere zama handi bat eta zama horretatik aske geratu egin alizateko ere badu bere ibilbidea egin beharrekoa. Zama bat duzue? Begira, guk esan beharra dut, tristura eta kezka handiz. Uneiko atxekabetuta gaude Urkullu lehendakaria jokatzen ari den paperarekin. Ez joan dako aste honetan bakarrik eta horren ondorenetan. Joan den urtean ere guk behintzat nahiko hori ez atxekabetuta hartu genuen, izan zuen jarrera. Iruditzen zaigulako ez dela nolabait uneak eskatzen duen maila ematen ari. Guri gustatuko zitzaigukeen Urkullu lehendakariak adibidez izan balu, eta izaten ariko balitz, esaterako Ipar Euskal Herriko lehendakariak, Jan Rene Etxegarai izaten ari den jarrera, askoz ere jarrera eraikitzaileagoa iruditzen zaigulako, eta sentzu hortan bizi dugun garaiaren unearen historikotasunaren tamainan dagoen jarrera bat dela iruditzen zaigulako, Hau esanda gustatuko litzaidak esatea ere, hau Urkullu jaunak hori nolabait ahaztu edo baztertu, alboratu egiten duen zerbait delako. Ezker Abertzalea da eta da nolabait gatazka honetan zuzenean inplikatuta dauden eragile bakarrak nolabait herri honetan izandako sufrimenduaren parte batean izan duten ardura aitortu dutenak nolabait beren jardueraren ondorioz izan diren kaltetu guztiak aitortu dituztenak eta kaltetu horiei guztiei ere nolabait beharrezko erreparazioa ematea aldera beren borondatea agertu dutenak hori esan da esan beharra dagoena da, nolabait herri honetan, gatazka honetan, ez direla bakarrik Ezker Abertzalea eta izan, sufrimendu jakinak eragin dituztenak. Hemen beste batzuek ere badute loturarik sufrimendu eta biolentzia hainbatekin. Urrutirago gabe, Urkullu jauna, zera, EAEko, parlamentuko giza eskubideen batzordeko buru izan zen, hainbat urtetan, eta urte horietan zehar, ehunka lagun torturatu zituzten herri honetan, bai Guardia Zibilak, bai Polizia Nazionalak, bai Ertzaintzak ere, guri gustatuko zitzaigukeen Urkulluren ahotan, eta EAJarenean, entzutea, hausnarketa bat, zentzu hortan, esango lukena, kontziente direla, eurek realitate horrengan ardura izan badutela, gustatuko zitzaigukeen, edo litzaigukeen entzutea aitortza bat, nolabait, torturaren zera biktima izan diren lagun horiena guztiena, eta gustatuko litzaigukeen oski, Ezker Abertzaleak egin duen bezalaxe, bai Urkullu, bai alderdiak esaterako agertuko balute bere borundate eta disposizio osoa lagun horiek guztiak erreparatzeko. Eta hori adibide bat besterik ez da. Nik uste dute ez dela zentzuzkoa, presioak eta exigentziak etengabe, gainera hauek gero eta handiagoak direnak, etengabe, berriro diot, zentzu hortan edo norabide hortan urratsak egin dituen alde bakarraren gainean jartzea edo egitea, iruditzen zaiguna da, edo zentzuzkoagoa litzateke norberak hausnartzea, zein esku hartze izan duen afera edo gatazka honetan, zer nolako ardura duen gatazka honetan izan dako sufrimenduan, eta bere arduratik edo erantzukizunez jokatzea ez. Amaitzeko, esango dut, Urkullu jauna oso sorrotza da Ezker Abertzalearekin, etengabe luzatzen dizkio gisa honetako exigentziak, baina aldiz oso samurra da nontan bidaide dituen alderdi popularrarekin eta alderdi sozialistarekin, ez diogo entzuten, Urkullu jaunari esaterako peperi
esaten, bueno, Gernikaren bombardaketa kondenatu edo baztertu behar duela, ez? Ez diogu entzuten, ez? Esaten Peperi, bueno, bozkatu behar duela, ez? Aurrekoan egin zuenaren kontra, ez? 77ko nolabait puntu amaierako lege hori derogatzearen kontra, ez? Modu hortan epaituak izan ahal izan daitezen frankismoaren nolabait ordezkariak, ez? Ez diogu hori dena entzuten, eta ez diogu entzuten ere esaten esaterako bere gobernukide den Alderdi Sozialistari, behingoz, bueno, ardurak bere ganatu behar dituela garaian egal antolatu izanagatik, ez? Ez diogu hori dena entzuten, orduan, ulertuko duzun bezala, guri ez daigu bat ere bidezkoa iruditzen, ez daigu justua iruditzen Urkulu jaunak darabilen diskurso hori. Ez askotan gainera, diskurso hori zoritxarrez, Mariano Rajoy berak egiten duenaren oso antzekoa da, ez? Lehendakariarekin jarraituta adierazi du etaren amaiera ez dela izan Euskal Herriak merezi zuena, eragindako sufrimenduaren benetako aitortza bat ez delako egon eta errelatuagatik, etaren amaierak zer nolako auzaporea utzi dio sorturi. Ez sorturi bakarrik, nik uste dut ezkera bertzalaren gehiengo nagusi, ibarkatu ezkera bertzalaren euskal gizartearen gehiengo nagusi bati, ez, utzi diola auzapore ona, ez, asteko eta behin nolabait etak hartu berri duen erabaki hori bazelako gizarte honen gehiengo handi batek aspaldi hontan aldarrikatzen edo eskatzen zuen zerbait, ez. Zentzu hortan, berriro diot, guk adibidez ezin uler dezakegu zertara datorren hainbat nolabait ordezkari politikoren edo haserrea edo ondo eza, ez? Kasuan Iñigo Urkulurena, ez? Gure ustez, hortan behintzat, une honetan euskal gizartearen gehiengoak, ez? Duen sentipenaren gandik oso urrun dago, ez? Ibarretxe lehendakariak berak, ez, aste honetan, tuit bat jarri zuen, eta ez dut uste tuit hori, ez, ezkera bertzaleari edo zuzendua zenik, non esaten zuen, baino, ez altzen, hau, 40 urtez aldarrigatu edo espero izan dugun hori, ez da? Orduan, nik uste dut oroar gizarteak oso behionez eta postasun handiz hartu duela erabaki hau eta ezin uler dezakela esan bezala hainbat ordezkari politikoren edo jarrera eta diskursoa, ez. Aipatzen ari zara ezkera bertzaleari egiten zaizkien exigentzia langa horiek erabat goratu egiten direla, zuek urratsak eman ahala, baina dena den kontziente zarete etiketa horiek bizkar gainean dituzuen horiek gainetik kentzeko denbora beharko duzuela edo hala uste duzue? Bueno, lehen ere esan dut, ez da, guri erabat injustoak iruditzen zaizkigu, ez, nolabait exigentzia eta eskaera horiek, ez, eta berriro diot, ez, iruditzen zaigu, hemen norberak egin beharko lukeela, ez, ariketa introspektibo bat, nolabait norberak egin beharko lukeela autokritika bat, ez, ezkera bertzaleak eta etak egin du, ez, egin dugu, ez, gure ustez behintzat bidezkoa litzatekena da gainontzekoak ere, edo beste batzuek ere, ez, beste eragile batzuek ere, kasuan EAJak, PSOEk, edo PPek, eurek ere ardurak izan dituztelako gatazka hontan, eta oraindik ere badituztelako, hau ere esan beharra dagoelako, etaren biolentzia desagertu da, baina estatuaren biolentziak, ez, badarrai. Orduan, esan nahi dut, guri gustatuko litzaigukena, eta guk uste dugu behintzat bidezkoa litzatekena da, bestelako eragile horiek ere, ezkera bertzaleak egin duenaren moduko hausnarketa bat egin lezaten, eta ezkera bertzaleak egin dituen moduko nolabait urratsak egin litzaten. Guri ustez hori da, une honetan, bai momentuak, eta bai, esan bezala, elkarbizitzaren eta bakearen eraikuntzak eskatzen dutenak. Ez nolabait ezkera bertzalearen gan hori, ez presio erantzia jartzen aritzeak, ez. Etaren amaierari buruz, Galder del Campo, saio honetako solaskideak, galdera prestatu du zuretzat, ia zer dioen? Galdetu nahi nizuke, ea noizbait irudikatu duzun edo imaginatu duzun, nolakoa izango litzateke edo nolako herria izango zen hau, eta inoiz existitu izan ez balu, nolako gizartea izango zen, zen motatako harremanak izango genituzken gure artean, ekonomia nolakoa izango zen, ea noizbait irudikatu duzun. Urtxe bere galdera. Ba, egia esan, ez dut egin, ez, aharik eta hori, ez. Baina bai esango dut gauza bat, ez, eta da, egunotan entzuten ari garen gauza asko gora bera, ez. Uka ezina dena da, ezin uler daitekela herri honen historia eta bilakaera etarik gabe, ez, esan nahi dut. Edo beste modu batean esan da, ez? Etak oinat sakona utzi du herri honen historian, ez? Hemen egunotan, ez, batez ere, ez bakarri gau estelako berria, ez? Aspalditi datorren zerbait da, baina ematen ari da, ez? Saiakera bat,
bueno, errelato jakin bat inposatzeko, ez? Bueno, garaibili lehen eta garaituen errelato bat, azken aldian justuen eta injustuen errelato bat, ez? Onen eta gaiztuen errelato bat, ez? Eta errelato hori ez dator bat, ez? Egiazki herri hontan gertatutakoarekin, ez? Orrun, esan nahi dute, nik uste dut hori, ez? Eta ke oinatz sakon utzi du herri honen historian, etaren sorrerak suposatu zuen herri hontan askapen prozesu oso baten martxan jartzea. Ze eta sortzen da frankismo betean, Europan izan den nolabait diktadurarik gogorren eta gordinenetako baten baitan, ez, edo momentu hortan Europar Batasunak berak, ez, zera, momentu batean ja, zera, diktadura fasistatzat jo zuen, ez, Frankoren diktadura, diktadura horri, diktadura bati, ez, aurre egiteko sortu zen, eta etaren sorrerak alaber, nolabait, ahalbidetu zuen herri hontan esnatze kultural, politiko oso importante bat. Ez nik uste dut hori uka ezina dela, ez. Orrun, hortik abiatuta nik esango nuke hori, ez, nekez uler litekeela herri hau egun dena, eta herri honek esaterako egun duen autogobernu maila bera, etaren existentziari nolabait erreparatu gabe, ez. Ez dakit horrekin bere galderari erantzuten diodan, baina nik behintzate ala ikusten ditut gauzak, ez da. Esan nahi dute, objetiboa da, ez? Hori, garaian, ez? 1960 garren urte horren bueltan, ez? Herri honen egoera zela kasik hiltzorian zen herri batena. Diotzera kondenatuta zen herri bat zen, ez, Euskal Herria, zapalkuntza nazional, linguistiko, zera, erabateko baten baitan, 60 urte beranduago, eta hori edozein delarik ere, etaren jardueraz eta autuaz, ez, egiten den irakurketa edo balorazioa, bueno, egitate bat da, ez, objetiboa, gaur-gorkoz, herri hontan badela, bueno, zera, gehiengo bat, ez, nahi duena, herri hau, bere buruaren jabe izan dadin, eta herri honek, zentzu hortan, bueno, estatu bat izan dezan, ez. Etako biktima batzuen beldurra da, errelatoa denboraren poderioz desitxuratze, eta horren arira, Nafarroako Parlamentuak onartu du Euskal Herria Bilduren abstentziarekin, terrorismoaren historia izena izango lukeen ikasgai bat Nafarroako eskoletan emateko. Zer iruditzen zaizu alako proposamena? Ba, lehen esan dudana, ez. Nik uste dute, une honetan, bakarren batzuk hori, errelatoaren bataia, ez, deritzoten horretan dihar dute, ez. Guk nahiago genuke jardungo bagenu hori elkarbizitzaren eta bakearen eraikuntzan, ez, gure borondatea behintzat hori da, ez. Baina zoritxarrez batzuk, bakarren batzuk hor daude, ez, hortan, errelatoaren bataia ditzen duten horretan, ez. Eta horrekin saiatzen ari dira inposatzen hori gertatu denaren ikuspegi bakar bat, eta gertatu denaren balorazio nolabait bakar bat, balorazio horrek edo errelato horrek nolabait esaten duena da, hemen kasik ez dela gatazka politikorik izan, hemen, bueno, etako kideak, terrorista hutsak izan direla, nolabait etako kidek egin dutena izan dela, ezberdin pentsatzen zuten nolabait zera, personak akabatu etakito, eta esan dudan moduan, nik uste dute errelato hori ez datorrela bat benetan herri hontan gertatutakoarekin, uste dut gainera gehiago gutxiago gizartearen parte handi batek horrekin bat egiten duela, esan nahi dute ados dagoela edo bat datorrela, nolabait gertatutakoa ez daitekela, ez, errelato bakar horretara murriztu, eta zentzu hortan iruditzen zaigu errelato horren gainean batetik, bueno, esan dako, ez datorrela bat, ez, gertatutakoarekin, baino bestetik eta are garrantzitsuagoa dena, ez, errelato horren gainean nekez eraiki daitekela elkarbizitzarik edo bakerik, ez, nekez egin daitekelako elkarbizitzarik edo bakerik gatazka hontan, ez, implikatutako alde baten, bueno, pues, humilazioa edo bilatuta. Nik uste dut hori nahiko gauza zentzuduna dela, ez da. Errelato bakarra ez egonda ere posible ikusten duzu, minimo etiko batzuetara heldua alizatea, beste iragile edo beste indar batzuekin? Nik uste dut posible izan beharko duela, baldin eta esan bezala herri hontan behingoz aurreko zikloa eta aurreko zikloaren ondorio guztiak gaindituko baditugun eta bake justu iraunkor eta oso bat herri etxiko badugun. Guk afera hontan esan hori dugu, nik normalki beti planteatzen dut, badago Antonio Machadoren esaera bat nahiko ezaguna. Hark esaten zuen, egia, bueno, puskatutako da, apurtutako ispilu bat dela, ez, nolabait puska ezberdinetan, ez, berak galdetu goizuen, ez, zure egia, nire egia, ez, esaten zuen, elkar ditzagun, ez,
bakoitzaren, ez, egia puska horiek eta guztien artean lortuko dugu izatea egia puska handiago bat, ez. Gure ustez, nekez jarri al izango dugu, ez, ados herri hontan gertatutakoaren inguruan, haren nekezago jarriko gara ados gertatutako horren gaineko balorazioan edo balorazio etikoan. Zentzu hortan, guk uste dugu Antonio Machadok zioen bezala, ez, egia ezberdinez osatutako, bueno, errelato mosaiko bat edo eraiki beharko dela, guretzako zilegi delako. Osa, gertatu den honen nolabait gaineko ikuspegi ezberdinak eta balorazio ezberdinak izatea, guk ez diogu inori esango, osa, zer pentsatu behar duen gertatu denari buruz. Are gutxiago esango diogu zer esan behar duen, ez, gertatu denari buruz. Berri diot, guk uste dugu errelato ezberdinez osatutako errelato mosaiko bat eraiki behar duko dela, baino gehiago esango dut, ez. Guk uste dugu ez dela beharrezkoa ere edo ezinbestekoa ados jartzea iraganaren gainean edo gertatutakoaren gainean, ez. Ados jarri behar dugu hortan bai etorkizunaren gainean, ez. Zertan joko arau oinarrizko batzuetan. Gure ustez behintzat eskubide guztiak, persona guztientzat nolabait laburbil genezaken maxima edo printzipio errektore horretan, ez. Zer esan nahi dugu horrekin? Bueno, behar dugula eraiki egoera bat edo eskenatoki bat non inongo aldek ez duten nolabait biolentziarik erabiliko beren egitasmo politikoaren defensan, ez. Zentzu hortan, ezkera bertzaleak esan bezala, egina du urratsa, egina dio ukoa, ez, nolabait biolentzia erabiltzeari, bueno, bere helburuen defensan, gure ustez behintzat orain tokatzen dena eta espero izatekoa dena da bestelako aldeek ere edo gainontzekoek ere gauza bera egin dezaten, ez. Eskubide guztiak persona guztientzat, ez. Eskubide individualak noski bizitzarako eskubidetik hasita, baino baita ere eskubide kolektiboak, ez? Azken batean herri honek posible izan dezan libre eta demokratikoki bere etorkizuna erabakitzea. Etorkizuna, ziklo berria aipatzen ari zara, ziklo berri honetan sorturen helburua presoen afera konpontzeaz aparte diozuenez da Euskal Herria demokratizatzea eta bere etorkizuna erabaki ahal izatea libreki. Hildo horretan, plaza hutsak izeneko ekimena abiatu duzu, izena oso esanguratsua da. Somatzen alduzu, Euskal Gizartean nolabaiteko ekimen edo jarrera falta bat? Bueno, aspaldi honetan gu esaten ari garena da, ez, gure ustez, hemen herrigintza ziklo oso bat edo agortu da, ez. Gure ustez, herrigintza ziklo horrek gutxi asko 60 urte iraun duena, ez, abiatu zen, ez, lehen esan dudan bezala, bueno, ba, etaren sorrerarekin batera, uka ezina delako, berriro diot, etaren jardueraz, edo autuaz, ez, edozein delarik ere izan daiteken iritzia edo balorazioa, uka ezina delako etaren sorrerak eragin zuela, ez, herri honen esnatze bat, eta herri honetan nolabait herrigintza ziklo oso baten abiatzea, ez, ezin uler daiteke esaterako, bueno, ikastolen sorrera, edo kooperatibena, edo euskalduntzearen aldeko borrokarena, euskararen berreskurapena bera eta bar hori aintzat hartu gabe, ez. Nola nahi ere aspaldi hontan esaten ari garena eta usnartzen ari garena da hori, ez, 60 urteko edo ziklo oso bat agortuta dagoela edo bederen agortze bidean dela, ez. Agorpen santzuak, ez, antzeman daitezkelako esparru askotan, ez. Esaterako euskararen berreskurapenaren nolabait aldeko borrokan, hor gero eta indikadore gehiago daude adierazten dutenak edo esaten dutenak nolabait hori, ez, egungo tresneriarekin, ez, bai tresneria instituzionalarekin, baina baita herri bulkadarekin ere, ez, bueno, gorpuztu den, ez, zera borroka hori dena edo dagoeneko goia jo duela, ez? Eta esandakoa, ez? Egungo tresneriarekin eta nekez egin ahal izango dugula aurrera, ez? Beste horren beste esan daiteke hezkuntza sistemaz, ez? Une hontan guk erabaki behar dugu, ez, herri honek erabaki behar du, ez? Bere hezkuntza eredua Espainiakoa izango ote den edo aldiz esaterako Europa iparraldeko herrialdeenaren modukoa, ez? Osa, badira, hainbat, eremu, hainbat alor, non esan bezala, agorpen santzuak dauden, ez? Eta zentzu hortan, gure ustez, une honetan behar da, herrigintza ziklo berri oso bat abiatu, ez? Eta horretarako uste dugu, asteko eta behin hori, ez? Beharko liratekela, bueno, herri akordio zabal batzuk, hainbat aferaren inguruan, ez? Azken batean, herri txikia garelako, erronka ikaragarriak handiak ditugulako parez pare, asteko eta behin,
nolabait bakegintzarena, ez? Gatazkari konponbide oso bat ematearena, horri lotuta, ez? Nolabait burujabetza erdiestearena, azken batean hori delako, ez? Gatazka politikoaren muina, hori esan dugu egun hauetan, ez? Eta sortu aurretik gatazka politikoa bazen eta desagertuta ere gatazka politikoak badarrai, ez? Azken batean gatazka politikoaren oinarrian dagoena delako Espainiar estatuak nolabait galarazi egiten duela, ez? Katalunian bezalaxe herri honek bere etorkizuna libreki erabaki ahal izan dezan, ez? Beraz, bigarren erronka ez horixe, ez? Burujabetzaren berreskurapenarena, osea, estatu propio bat nolabait eraikitzearena, ez? Baina horrekin batera besterako erronka asko ere baditugu eskuartean, ez? Haietako bat da, nolabait neoliberalismoaren ondorioi aurre egitearena, ez? Errealitate bat da, gaur egun, bueno, ba, nolabait pobre eta aberatsenen arteko aldea gero eta handiagoa dela, ez? Gero eta gehiago dira, hemen ere bai, eh? Hemen ere bai, ba, zeran, beren nolabait lan eta bizi baldintzak, ba, prekarizatuta, ez? Ikusten dituzten sektoreak, ez? Baino bestelako erronkez ere hitz egin dezakegu, ez? Akaso are erronka potoloago, ez? Aurre egin behar dio herri honek esaterako zera transizio energetikoari, ez? Aurre egin behar dio herri honek duen erronka demografikoari, ez? Edo immigrazioaren nolabait erronkari, ez? Edo fenomenoari, ez? Eta horretarako guztirako batetik gaur gaurkoz ez daukagu tresna nahikorik, baina iruditzen zaigu ere horretarako guztirako herri hau badagoela nolabait bulkada komunitario, bulkada sozial berri baten faltan, ez? Eta puntu honetara llegatuta, markatu ja, lusatzen ari naiz, baino gustatuko litzaidake, bueno, zerbait esatea, ez? Ezkera abertzalen estrategia aldaketa ez zaio arrotz oraintxe egin dudan hausnarketa honi, ez? Ezkera abertzaleak zentzu hortan balantzea egin du, ez? Ja, duela urte desente, ez? Eta ikusi zuen nola, bueno, bere estrategia agortuta zegoen, ez? Eman zuena, eta, bueno, balio izan du, bere neurrian, nik ala ulertzen dut behintzat, ba, herri hau une honetan dagoen puntura ekartzeko, ez? Berriro diot, ez? Ezin uler daitezke, herri honetan egun izan badiren gauza asko, baita ere bere autogobernu maila, ezkera abertzalearen nolabait borroka eta herri sektore zabalen, ez, borroka eta konpromiso hori gabe, ez. Baina aldi berean nik uste dut ezkera abertzalak aitortu behar duela garaian, ez, bueno, EAJak, ez, edo nahi baldin bada bi familia abertzalea handienetako beste horrek, ez, egin zuen autu horrek ere, bueno, balio izan duela, ez, egin batean behintzat edo baita ere herri hau une honetan dagoen punturaino ekartzeko, ez. Aldiz, ezkera abertzaleak egin du, esan bezala, bueno, bere ibilbide horren balantzea, hausnartu du, hor fase oso bat agortuta zegoela, eta beraz, apustu egin du, nolabait, bueno, estrategia berri baten alde, ahalbidetuko duena, edo ahalbidetu beharko lukeena, esan dudan bezala, herrigintza ziklo berri oso bat abiatu alizatea, ez? Guk, espero duguna da, EJak ere balantze bera egitea, ez? Eta nolabait, ondorio estatzea, ba, bueno, garaian egin zuen apustu horrek ere, esan dudan bezala, bueno, fruiturik, ala bederen maila jakin bateko fruituak eman dituen arren, estrategia hori ere agortuta dagoela, ez? Eta estrategia hori agortu du 155ak. Osea, gaur da eguna non egungo, ez, hori, ez, autogobernu maila hori batetik aspaldiari diren mugatzen, kamusten, ez, egunetik egunera erainzten, eta non estatuak argi eta garbi esan digun ez zarete hemendik pasako. Beraz, uste dugu horrek ere mugitu beharko lukeela EAJ ere ezkera abertzaleak egin duenaren moduko nolabait edo pareko hausnarketa batera, eta hortik aurrera gai izango beharko genukeela, hori, ez, nolabait herrigintza ziklo berri oso bat abiatzeko, eta ahal balitz noski eskutik helduta, ez? Nekez uler daitekelako kontestu historiko hontan, lehen ere hori esan dut, ba, bueno, ba, bere nolabait bidaideak, ez, ba, Alderdi Popularra eta Alderdi Sozialista izatea. Arkaitz Rodriguez, sortuko idazkari nagusia, nire galderak amaitu dira, baina mailan zain dauzkagu solaskideak, Iñaki Galdós, Seider Alkorta, Eguzki Urtiaga, berehala izango duzue Arkaitz Rodriguezi galdera egiteko aukera. Hau zago gehiagon Arkaitz Rodriguez, sortuko idazkari nagusia, bakeaz bizikidetzaz preso ez errelatoaz etorgizunaz hitz egiten, maian solaskideak prest, euren galderak luzatzeko, Iñaki Galdós, Seider Alkorta, Eguzki Urteaga, Iñaki, zu, hasiko zara, ez da? Nahi duzu bezala, gabon, Arkaitz, gabon.
Iazko uztailean, bueno, presoen kolektiboak erabaki estrategiko bat hartu zuela aipatu duzu, eta horrela da, ez? Eta ikusi dugu ordutik ona bertatutakoa, eta besteak beste, zuk salatu duzu bezala, exigentzia berriak joan dira maiginean jartzen, exigentzia horiek ginean betetzen joan dira, ez? Nire galdera, balde batetik da, nire lehenengo galdera, da ea badagoen margenik, ikusten duzun margenik, urrats berriak emateko presoek, agian orain eman dituzten egin behar urrats, ba askorentzat urte, duela urte batzuk ezin eskoa ziren, ez? Eta urrats berriak emateko aukerarik baldin badago, ez den, ezinbestekoa da, ez den beharrezkoa, ez den premiazkoa urrats horiek lehenbailehen ematea, ez? Eta ez hainbeste urte iraun, ba orain arte gertatu bezala, ez? Zuek beti jarri duzue delazioa eta damua dela marragorria, baina galdetzen dizutea urrats gehiago emango diren, edo emateko, ez da, eta aukerarik ikusten duzun, ze aste honetan ikusien bezala, ba, Javier de Andresek, ja, beste exigentzia jarri dut mahai gainean, ez? Eta horrekin, baita ere lotuta, ibilbide individualak hartu direla, hartu zirela, esan duzu, ustaien hartutako erabaki horren arabera, baina beti ere, baita ere, ba, esan izan da, eta horrela da, kolektiboaren batasuna mantentzea dela helburu, ez? Ikusten duzu, arriskurik, bueno, batzuentzat arriskua izango litzake, beste batzuentzat agian aukera, ibilbide individualen bidea jorratzen hasita, kolektiboaren izaera hautsi eta preso bakoitza bere bidetxoak aurkitzen jarraitzea neurri batean kolektibo izaera hori hautsita, bi galdera horiek. Ez dakit, igual, bigarrenetik hasita, gero behar bada lehenengo gogoratzi beharko didazu. Ez, bigarren horretik hasita, nik uste dut, bueno, kolektiboan erabakia oso argia izan zala, ez, lehen ere azaldu dut, ez. Eta azken batean erabaki zuena izan zen, preso bakoitzak ere, bere egoera judizialaren arabera ibilbide individual bat egin ahal izatea, hori da erabaki zuena. Hori esan nahi dute, horrekin bete-betean betetzen ariko litzateke eta betetzen ari da Espainiar legeak, legea arruntak, beti ere nolabait aurrikusten duenarekin. Horregatik esan dut lehen, nahiko zentzugabea dela, ez, aurre, bueno, de Andresek bota duen edo maigaineratu duen hori, ez, nik ere ez nuke baztertuko izatea, bueno, momentuan oraindik ere nahiko deskolokatuta daudela, ez, eta ezin nolabait hori, ez, atzeman da edo, ez da gita, itzaki berri bat, edo, zeren, eta ez dauka zentzurik, arrazoi bategatik, eta da, ezke dagoeneko presoak ari dira, oza, nolabait ibilbide individual bat jorratu nahian, oza, berriro diot, Espainiar legedi arruntak aurrikusi bezalaxe, eta ibilbide horretan, esan dut ere, ez, asko eta asko dira, bai Euskal Herriratzeak, nolabait, eskatu dituztenak, bai lehenengo gradutik, bigarren gradura pasatzea, eskatu dutenak, eta baita ere, permisoak eskatzen ari direnak, hor, por zirto, badago, kasu bat, ez, duela gutxi, bai, gazte bat, nolabait, bueno, lehen permiso bat egiteko aukera izan zuen. Beraz, horrek frogatzen du, dagoeneko, nolabait batetik presoak ibiltzen ari direla bide horretan, oza, eurek nolabait hartutako erabaki horren baitan, eta bestetik posible dela, nolabait legeria arrunta eskutan, bueno, ba, kaleratze horiek, nahiz eta behinbeinekoak izan, ez, permisoen kasuan, baina kaleratze horiek azkartzea edo, zera, ahalezko egitea, ez. Horrek ere, alde berean edo, nabarmen uzten du, poliki-poliki eta apurka-apurka bada ere, Espainiar estatuko, nolabait, zera, entidade edo, zera, ezberdinen baitan ere, bueno, sortzen hasiak direla gutxieneko kontraesan batzuk, ez? Eta uste duguna da, bueno, aurrerantzean, horiek areagotuz joango direla, ez? Eta lehenengo galdera, zen, zerbait gehiago egin dezaketen, nik uste dute... Zintzu horretan, ea badagoen margenik, oraindik ere presoek gehiago egiteko. Eske, batetik... Autokritikak, edo ez dakit, ez? Nik uste dut, bueno, batetik presoe politikoen kolektiboak 2013an, okerez banago, abenduan, izan daiteke, ez nago ziur, baina, bueno, ziur naiz, garaian egin zuela, ez? Baita ere, nolabait, autokritika gutxi asko, eta egin duenaren terminoetan, ez? Kolektiboak berak
aitortu zuen, ez? Preso guztiak eta haietako bakoitza, nolabait kontziente zela, ez? Osea, gatazka hontan eragindako sufrimenduaz, ez? Eragindako sufrimendu horren nolabait, bueno, ardura beregan hartzen zutela, ez? Eta hori baino gehiago ere esaten zuten prest zeudela, ez? Bueno, alden neurrian behintzat, ba sufrimendu horren erreparazioan edo laguntzeko, ez? Hori esana du presoen kolektiboak, naiz eta batzutan eskutatzen den arren, ez? Eta hortik aurrera, aurrekoan, bira, Garbine Biurrun, eta berak nik baino desente gehiago daki gauza hauen inguruan, baino esaten zuen, ez? Adibidez, delazioarena edo salaketarena, hori ez dago jasota. Baldintza bezala nolabait Espainiar legedia arruntaren baitan, ez? Ez dago jasota. Hoiek dira gero nahi bada artifizialki eta modu erabat excepcional eta arbitrarioan gehituz joan diren exigentziak edo eskaerak, ez? Orrun, zentzu hortan iruditzen zait hori, ez? Osea, eskaerak edo exigentziak ezin duela izan, osea, presoen ganakoa, lehen ere esan dut, osea, ez da bidezkoa, ez da justua, ez da arrazoizkoa. Osea, urratsak egin dituzten horiei zuzentzea berriro ere eta nolabait hain zuzen exigentziak baizik eta aldiran Francisco, ez? Hemen exigitu behar dena da Espainiar estatuak bete dezan bere legearekin, osea bete dezan bere legearekin, ze horretaz ari gara, ez beste ezertaz, askotan entzun izan ditugu, ez, Barne Ministerioa eta bar esaten, ez, hemen ez da inorentzako privilegiorik egongo. Hemen preso guztiak bezala ongi, guk esaten duguna da ongi primeran, osea eman diezaietela gainontzeko preso guztiei ematen dieten tratu bera. Ez salbuespen tratu bat. Hortik abiatuta berriro diot, exigitu behar dena da, osea, lege arrunta bete dadin eta utz diezaiotela, nolabait, ostopatzeari presoen kolektiboak edo presoek, dagoeneko ja joan den urteko uztailean hartu zuten erabaki hori. Eta erabaki hori da, hain zuzen, legedia arruntak aurrikusitako bidea ibiltzearena. Eta horretan ari dira. Eider. Gabon, Arkaitz, lasaien ere galdera laburra bai izango da. Gogoratzen naiz, idazkari nagusi izendatua izan zinenean, aipatu zenituela, bueno, sorturen erronka ezberdinak, eta horietako azala, bueno, orduan Kataluniako egoera ere pilpilan zegoen, hemen bigarrengo fronte independentista bat edo irekitzea. Egun nola ikusten duzu erronka edo auzia, edo pixka bat baitera ikusten duzu, bueno, Kataluniako aldaketarekin batera hemen ere ahuldu dela, edo nola egiten duzu diagnostikoa? Bai, bueno, nik uste dut batetik lehen ere esan dut, ez? Herri honetan, zera, azken hamarkadotako baldintzarik onenak daude. Gisa horretako nolabait prozesua abiatzeko. Eta hain justu joan den astean gertatu berri den horrek, alegia, etaren desagerpenak gainera lagundu beharko luke horretan. Osea, etak berak aitortu du, osea, bere erabaki horrekin, osea, hain zuzen gisa horretako prozesu bat nolabait sustatu asmo duela, ez? Orduan, zentzu hortan nik uste dut batetik hori, ez? Behar bada azken hamarkada luzetako baldintzarik onenak daude, ez? Besterik da baldintza horiek nolabait artikulatu beharra dagoela, mugimendu nolabait indartsu bat sortu beharra dagoela, baldintza horiek gauzatu ahal izatea ahalbidetuko dutenak, ez? Kataluniaz ari garela, egia da hor une hontan badago halako inpas egoera bat, ez? Batez ere hori urriaren batetik aurrera, badirudi hor, ez? Independentismo badaren baitan, ikuspegi ezberdinak sortu dira. Ez dago, ez gaur gaurkoz behintzat, bide horri adostu berri bat, nolabait hemendik aurrera segitzeko. Baina nik gauza bat esan nahi dut, ez? Hor, azken batean, atazkak nolabait badirau. Hori konpontzetik urrun dago. Hor badago gehiengo bat. Hori, bere buruaren jabe izan nahi duna, eta zentzu hortan, estatu independente bilakatu nahi duena, eta horri estatuak, nolabait, edo hori estatuak ezingo du gauetiko izera, nolabait, desagerrarazi, ez. Edo zer gauza gertatzen dela ere, datozen aste eta hilabeteetan, independentistak nolabait ados jarri, estrategia batean edo bestean, eta akaso prozesua bera, ez, inkluso, ez, lozorroan sartu, hilabete, edo are, urte batzuetan, hor nolabait gatazkak jarraituko du izaten, eta gu konbentzituta gaude hori, ez, azkenerako Kataluniak, edo Katalan gizartearen gehiengo nagusi horrek lortuko duela bere nahia, ez. Hemen, gure ustez behintzat, tokatzen dena da antzeko hausnarketa bat egitea, lehen ere esan dut, guke kontziente behar dugu izan estatuan gorpuzten ari denez, nolabait joera eta giro involuzionistaz, egun da berrogeita ma bosta ez da Katalunian geratuko den zerbait, hori badator,
hori dagoeneko EAJak ere onartzen du, duela gutxira arte, bueno, erlatibizatu egiten zuen, ez, arrisku hori eta bar, orain aberri egunean ezagutzera eman zuen hausnarketa horretan argita garbi, esaten zuen, ez, eta zentzu hortan partekatzen zuen, ez, ezkerreko independentismotik, azken hilabete luzetan, ez, mahai gainean jarri dugun diagnostiko, ez, hemen involuzioa dator, hemen estatua badator, nolabai, birzentralizazio, gogor eta bortitz batera, eta bi aukera dugu, ez ikusiarena egin, edo ostrukarena egin, hori da batzuek bueno, gutxi asko luzatzen diguten proposamena, edo PP sostengatu gobernua, azken batean bueno, Ciudadanos baino zertxo baito bea delakoan, edo bestela behingoz erabaki bat hartu, ez? Eta da urrats kualitatibo bat ematearena, ez? Eta behingoz egungo nolabait menpekotasun, ez? Egoera honetatik burujabetza egoera batera pasa ahal izateko, osea herri prozesu bat martxan jartzea, ez? Herri prozesu bat ekimen instituzionalak beharko dituena, herri prozesu bat bultzada sozial, ez? Potente bat beharko duena, lehen ere izegin dut horretaz, eta herri prozesu bat zalantzarik gabe, osea bestelako aliantza politiko bat eskatuko duena. Zer eta norbaitek uste du eraiki daitekeela burujabetzarik PP-ren eta PSOE-ren eskutik? Hori da guke lusatzen dugun galdera, ez? Eguzki. Gabon, nahi nuke kartzela politika aipatu, aieteren ostean eta batez ere Alderdi Popularrak hauteskunde generalak irabazi zituenean, momentu hortik landa, bai Ezker Abertzaleak eta bai ETAk, bi estrategia garatu zituen azken finean kartzela politika evoluzionatu arazteko, bata izan zen herri aktibazioa, eta beste bat izan zen nazioarteko eragileak implikatzea gatazka honetan, ez? Denbora pasatzen zen ahala eta ikusirik azken finean Espainiako gobernuak bere jarrera etzuela aldatzen, beste bi euskarri erabili ziren, bata izan zen gehiengo sindikal eta politiko bat sortzea, lehen aipatu zuen bezala kartzela politika ordinarioa aplikatu zedin, eta beste egea izan zen, lehen aipatu zuen bezala ere bai, presoek eskaera indibidualak egin zitzaten, eta adibidez lehen gradutik bigarren graduara pasatzeari dagokionez, presoen erdiek jada eskaera hori egin dute, eta jaso duten erantzuna beti ezezko izan da. Nire galdera da, ikusirik azken finean lau estrategia horiek garatu direla, eta ikusita momentuz behintzat Espainiako gobernuak bere jarrera ez duela aldatu kartzela politikaren mailan, Ezker Abertzaleak pentsatua dauka beste hildo batzuk garatzea, epe nahiko labur batean Espainiak bere kartzela politika aldatu eta egokitu dezan? Guk aurrikusia dugun hildoa da, gutxi asko Ipar Euskal Herrian jorratzen ari dena, ez da? Eta bada, bueno, lehen ere esan dut, ez, guk eredutzat dugu, ez, hor gertatu dena. Eta hor gertatu dena izan da, gai izan direla instituzioak, alderdi politiko guzti-guztiat ez dut esango, fronte nazionala, kanpoan dagoelako, baina fronte nazionala, lehia, eskuin muturra izan ezik, gainontzeko alderdi nolabait politiko guztiak ere bat etorri dira, ez, nolabait alderri edo eskaera horretan, ez, sindikatuak eta gizarte zibil antolatua gai izan dira berriro diot gutxi asko, bueno, bide horri bat adosteko, ez, azken helburu edo amaiera batekin, eta hori lehen izan dugu izpidez, preso guztien ere kaleratzea, baina bitartean egoerarik nolabait makurrenei irtenbidea ematea, hurbilketak ahalbidetzea, baldintzapeko askatasunak nolabait gauzatzea, eta bar, eta bar. Hori posible izan da Ipar Euskal Herrian. Guk uste duguna da, eta horren alde ari gara lanean eta segiko dugu lanean, guk uste duguna da hori ere posible behar duela izan egoaldean. Eta oraindik ere oso modu nahi bada, apalean bada ere, baina uste dugu bide horrek, edo bide hori fruituak ematen hasia dela, eta bide horrek luze gabe fruituak emango dituela. Eta esplikatzen daiz. Joan den urtean esaterako, ikusi dugu nola Gasteizko parlamentuak eta Nafarroako parlamentuak gehiengo osoz, onartu duten nolabait proposamen bana preso gaixoen kaleratzea eskatzeko, ez? Eta ikusi dugu ere nola Hego Euskal Herriko gehiengo sindikalak ere bat egin duen, ez? Aldarri horretan. Orduan, guk berriro diot, eta honekin, nahiko hori, ez? Kontu zibili nahi dut nolabait espektatiba faltsurik sortzeko, ez? Badakigulako, ez? Azken batean, honen atzean zen olako, baita ere, sufrimendu dagoen, eta bare ez. Baina nik uste dut, badaudela motiboak baikorrak izateko, ez. Lan diskretoan ari gara, ala jarraitu beharra dago, baina berriro dion, nik uste dut, datozen hilabeteetan, akaso ikusiko dugula hori, ez. Ez, Ipar Euskal Herrikoaren moduko dinamika egituratu bat, baina bai, norabide hortan edo kokatu alizango diren urratsak, ez.
hori da gure ustez etorkizunean nolabait jarduteko modua. Ez modu hortan lortuko dugu azkenerako Espainiar gobernuaren nolabait politika makur hori aldaraztea. Arkaitz Rodriguez, Sortuko idazkari nagusia, mila esker benetan, gurean izateagatik, ahoz aho gehiagon izateagatik, eta gure galderei erantzuteagatik. Zuen arte. Bai, nahi duzuen arte. Eta solaski diok, ez dakit nondik hasiko garen elkarrizketa xetzen, zerken bat dizuen atentzioa? Ba, ez dakit ez, nik bi gauza aipatuko nituzke alde batetik, errelatoarena ez ni ados nago Arkaitzekin esaten duenea ezinezkoa dela, eta are gehiago uste dut, agian ona ere ez dela, ez errelato bakarra izatea hemen gertatu denaren inguruan, ez dut uste beharrezkoa denik, baina ez dut uste ere ona izango litzateke. Nik uste dut hemen gertatutakoaren errelatoa anitza dela, askotariko errelatoak egongo dira, eta ni ados nago horrekin, baina baita ere aldi berean berak egin duen errelatoarekin nik ezin batekin. Esan nahi dute berak ere, nik onardi zaioket hasierako eta bati herri honetan susperraldi bat suposatu izana, baina azken asteetan irakurtzen ari garen hainbat esparrutan ia herriaren salbatzaile gisa agertu izananik ezin dut batekin horrekin justo kontrakoa pentsatzen dudalako, ez? Naiz eta onartzen dudan berriz diot hasierako susperraldi hori, ez da gero prozesua hemen abian jartzeko baldintza azken hamarkadetako baldintza honenak daudela esaten du, ez? Jo, ba, nik ez dut hori ikusten. Nik nire inguruan, nik bizi dudan Euskal Herrian uste dut ez dagoela ez bate gogorik, ez bate indarrik, ez dakit edo urte luzetako ajea den, baina nik egia esan ez dut ikusten, nahi nuke, baina ez dut ikusten Arkaitzek zioen bezala azken hamarkadetako baldintza honenak daudenik abian prozesua jartzeko. Eta besteak beste hori gertatzen da, eta gaur daukagu horren adibide bat, baina baita ere egun hauetan, baita ere bai Ezker Abertzaleko eta Eusko Alderdi Jeltzaleko jendeari entzun da irakurri egunez, nik uste dut ajea izugarria dela, baina baita ere mundu abertzalean, mundu soberanistan hegemoniaren bila dagoen borroka horretan sekulako triskantza dagoela, sekulako borroka dagoela, eta mesfidantza horiek usatzen ez diren bitartean, ezinezkoa nik uste dut hemen inongo profesorik abian jartzea. Beraz, nik Arkaitzek berako ikusten badu baldintza onak daudela, ba, ni poste naiz, baina nik nahi nuke, baina ez dut ikusten gaur egun horretarako baldintzarik. Nik kartzela politikaren gaiari berriz ere eutsiz, nik esango nuke badaudela adostasun batzuk minimo batzuen inguruan, kartzela politika ordinarioa aplikatze aldera, bereziki ba, urbiltze prozesuari dagokionez, gaixorik dauden presoak askatuak izan daitezen, edota benefizio penitenziarioak eduki ahal izateko azken finean baldintzapean askatuak izan daitezen, baina iruditzen zait, kartzela politika eta presoen gaia ez dela lehentasuna alderdi politiko guztientzako. Modu argian bai da Ezkerra Abertzalearentzako, baina ez nahi eta nahi ez gainontzeko alderdientzako. Eta horrekin batera, eta hor bat natorriak irekin, gaur egun ikusten da, bai sindikalgintzaren arloan eta bai politikagintzaren arloan, ba sindikatu eta alderdi abertzaleen artean ez dagoela benetako adostasunik. Azken bolaran ikusi dugu ELA eta LAB nahiko urruti daudela eta tensioak agerian dira, bai estrategikoki eta bai etorkizunari begira zer nolako planteamentua dauzkaten, eta politikagintzan esango nuke tartea areta handiagoa dela. Ikusten da Ezkerra Abertzaleak zer nolako estrategiak eta planteamentuak lehentasunak ere garatzen dituen, eta EAJ dago gehiago bai sistema aliantzari dagokionez eta bai garatzen dituen politika publikoetan beste eredu batean. Hala eta guztiz ere esperantzarako tokia ere badago, eta batez ere autogobernuaren ponentzian ikusi da ba, Ezkerra Abertzaleak egin dituen azken proposamenak desente hurbildu egiten direla ba, bere garaian EAJak egin zituen proposamenetik, alegia ba, bai konstituzioan eta bai autonomia estatutoko xedapen gehigarrietan ba, horrek eskaintzen dituen aukerak probestearen alde, baita ere eskubide historikoen aitortza eta horrek albidetzen duen mailan ba, azken finean Euskal Herria nazio bezala aitortua izatea eta bere etorkizuna erabakitzeko almena edukitzea. Orduan hor badaude azken finean hurbiltze fase batzuk. Baina oro har nik esango nuke bai aliantza sistemari dagokionez eta bai hobesten dituzten ereduen inguruan ba oraindik alderdi abertzaleen artean tartea dago. Eta orduan Arkaitzek lehen aipatu du azken finean bere asmoa eta nahia eta desira hori zela, baina desira eta errealitatearen artean badago tarte nahiko importantea momentuz behintzat.
Eider. Bueno, biak, pixka, biak aipatuten, bueno, gauz bat edo, konparritu zen. Nik uste, bueno, berak, banoski bere relatoa erakutsi du, bere diagnostikoa egin du, eta nik oso baikor ikustien nolabait gizartean eta herritaren inguruan dituzten espektatiben inguruan, ez? Eta nik uste dugun azkenean, bueno, bakoitzak bere ingurunean bizi dugunaren, bera uste dugula direla herritaren nahiak edo beste batzuk, ez? Baina espetxe politikaren inguruan bai izan du, bueno, beharrezkoa litzatekeela gizartearen mobilizazioa edo aipatu dugunean, bai, fronte independentista edo eta autogobernoa aipatu du, oso testu inguru, bueno, honean gaudela edo agian, ba, azkan hamarkadetako berena. Ez daukat argi, hori den, benetan, bueno, Euskal Herritar gehienek batzuk bai, baina gehienek dakaten ideia, ez? Eta gero ikusi dut, gaina oso kontusibilidala usteet, Urkullurekin kritiko, baina ez EAJ-arekin ez horren beste, sentzazioa hori izan da, ez? Eta pixka bat, bueno, atzekabetua agertu da, Urkulluk ez bakarrik, bueno, aurreko aste bukaerako, bueno, ekimen eta ekitaldiekin, baizik eta aurretik izandako jarrerarekin, ez? Dena denik ez daukat argi, bueno, herritar gehienek oso gutxi jarraitu dutelako berri hauek, ez da? Baina zer nolako iritzia izango luketen adibidez, ba bai, Urkulluk eta Barkosek egin dituzten adierazpen inguruan. Zene ustez, bueno, azkenengo gertakarien inguruan nagusitzen dena daia, ba, aspermen egoera bat bezala edo neke bat, ez? Orduan, bueno, denbora guztia mobilizazio horretara dei egitea edo herritarren gan esperantza hori jartza ez dakit oso bat datorren egungo, ba, esango dugu, errealitatearekin edo burukaminarekin, ez? Egida baita ere, berak aipatu ez da, pixka bat, berak horrela definitu du, berak etaren ibilbidean nolabait baita ere koinziditu arazi du erregintza prozesu batekin, eta nik uste tortan berak, bueno, berriro ere abia puntu beste puntu batean jarri duela, baina ez dakit oso errealista dan, pentsatzea egun euskal gizartea ez dakit, ba, horretarako dagoela, nik ez detorrela ikusten. Eta amaituta, ostegunean hitzordua jarri du Zoido Barne ministroak, terrorismoaren kontrako itunaren bilera izango da, Euskal Alderdi Jeltzalea eta Euskal Herria Bildu ez dira han izango, Idoia Mendia, sozialisten, Euskal Sozialisten buruzagiak ba, leporatu die jeltzalei ez joatea. Bertan egongo direnak Ciudadanos eta PSOE dira, Podemos ere joango da, esan duenez ba, begirale edo ikuskaritza lanak egitera, eta ez dakit zer atera daiteken osteguneko bilera horretatik. Ba, ez zer gutxi, are gehiago kontutan izanik paktu hori 2000-arren urtean adostu zutela Alderdi Popularrak eta Alderdi Sozialistak, eta paktu hori adosten da, batez ere, ba, 1988an Lizarragaraziko paktua adostu egin zen, egon zen sueten bat, espektatibak ere sortu egin ziren momentu horretan, 1989an etak eta Espainiako gobernuak negoziak eta batzuk aurrera eman zituzten, momentu horretan Aznarren gobernuak ere hurbilketa batzuk egin zituen hainbat euskal presoena, eta noski hori guztia bertan bera erortzen delarik, ba, bai Alderdi Popularrak eta Alderdi Sozialistak oso jarrera irmoa eduki zuten, ez bakarrik etaren aurka, baizik eta pakto horretan aipatzen zen PNV eta EA ere bai, eta oso termino gogorretan hitz egiten zen hoien aurka, ez? Gogoratu behar da bi urte beranduago 2001an ere Euskal Autonomia Erkidegoan egon ziren hauteskunde autonomiko batzuk non leia oso estua izan zen alde batetik Ibarretxe eta EAJ eta beste aldetik Maior Oreja izan zen Alderdi Konstituzionalistak batzen zituenak, ez? Orduan testuinguru horretan osatu da azken finean pakto hori. Gero, ba, batez ere jihadismo islamista garatu denean eraberritu egin dute, baina hasera bateko filosofia planteamendua hori izan da, ez? Orduan hori kontuan izanik ez da harritzekoa ez EAJ eta ez EH Bildu, ba, ez bertara joan izana. Eta gero, ze espero izan daiteken, ba, ez der gutxi, batez ere Euskal Gatazkari dagokionez. Bai, erabat ados nago, ez, eguzkirekin, da nik onartzen dut Idoia Mendiaren hitzek harritu egin nautela, ez. Eguzki goratu duen bezala, 2000-garren urtean, itun hau jaiozen bezala, eta oso esplizitoki esaten zuen ezin zela Eusko Alderdi Jeltzalearekin eta Eusko Alkartasunarekin itunik egin, eta horrelako esi sanitario bat jarri zuten ea eta Eusko Alderdi Jeltzalearen inguruan, ez? Eta gaina ere, historia kompletatzeko eguzki goratuko duzu,
batez ere Zapatero bera izan zela bultzatzaile nagusia, bera PSOEko idazkari nagusia aukeratu berria zuten eta horrelako impulso bat eman nahi zion bere gidaritza berriari, eta nik goratzen dut Aznarri eskatu zion eta behin eta berriz exigitu zion itun hau deitzea eta sinatzea Aznarri, eta goratzen dut Zapatero bera izan zela bultzatzaile nagusia, ez? Beraz, Eusko Alderdi Jeltzalea erakarri nahi badute itun honetan, nik uste dut egin beharreko lehenengo gauza izango litzatekeela baserako dokumentu hori sutara bota edo zaborretara bota, eta gutxinez beste diskurso batekin ituna hala ere ez dut uste Eusko Alderdi Jeltzalea joango zenik, ze bueno, eta desagertuta nik uste dut anakronismo bat ere badela hau, baina harritu egin naute Idoia Mendiaren hitzek, bain zuzen ere deno dakigulako itun honek ze esaten duen eta zein den bere fundazioko testua, ez? Eta beraz hori aldatzen ez den bitartean, nik uste dut ezinezkoa dela, bestela bere buruari harrikariko litzateke Eusko Alderdi Jeltzalea. Por cierto, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista orain Euskal Erakunde askotan erkidegoan gutxienez elkarrekin daude, eta oraindik indarrean dago itun hori, ez? Zerbait egin beharko lukete. Zertarako deitu dute, Eider, ez dakit? Ba, nik pentsatzen dut, ikusiko duguna, zerbait adierazpen orokorra bat edo izango dara, nik uste, bueno, berak edo Espainiako gobernuak, nik uste, sentitu dula, nik uste, biktime erakunde batzuen presio handia dela, eta horrelako bilkura bat egitea, ez? Gero, helburua, azkenean, alderdi politikoen arteko ituma da, ez da instituzioen arteko ituma, eta nik pentsatzen dut, ba, PP-ko gobernuak, pentsatzen dut, babesa edo bilatu nahiko duela, ba aurrerantzean emango diren aldaketen inguruan, ez da, espetxe politikaren inguruan. Eta pentsatzen dut, bueno, nolabait, berme bat edo bilatuko duela estatuko alderdi nagusien artean, ba, berak egin zuena ez errepikatzeko, zenik gogoan dut, nolabait, Zapaterok, ez da, negoziazio prozesu haien berri eta eman zuena, zer nolako egurra jasuzun, kalera nola aterazun jendea PPek, eta orain peratzen dut, ba, justu horrelako bat ebitatu edo nahiko duela, eta peratzen dut bereziki Ciudadanosen eskutik, ez orduan berme hori edo nahiko duela zenik. Bueno, Arkaitze Rodriguezak aipatu dituen gauzen artean, bueno, zuhurtziaz, baino baiko horregertu espetxe politikaren aldaketaren inguruan, eta nik ere horrela usten dut, gero gauza da, denboraz, ba, luzatu alda da, edo ze terminokin emango dan, eta nola asalduko dan hori, ez? Baina nik uste dut, PP-ko gobernua kontziente dela egin beharko duela, eta bilatzen ari dara modua, ba, nola baiteko babesa, edo ez politikoki eta ez elektoralki, ba, bere aurka ez joateko, ez da. Eta terrorismoaren kontrako paktuaren bilera horren ostean, Rajoyk Moncloan hartuko ditu biktimak, Iñaki. Ez, esan nahi nuen, nahiko txigarria dela, aurreko asteburuan, aurreko egunetan gertatu dena ere ondoren, bai zerakoa, kanboko bilera, bai bezperan Genebran etak egindako zera, bidalitako mezuak, baita ere Bertizen, Iñigo Urkulluk eta Uxue Barkosek egindako agerraldiak, hori dena kontuen hartuta Espainiako gobernuak egiten duen lehenengo gauza baldin bada, Zoido Jaunak gidatutako bilera bat deitu, era bat etxigarria da, ez nik uste dut hemen gertatu denak beste gauza bat merezi duela, ez? Merezi zuela. Eta emandako lehenengo bi urratsak hoiek baldin badira, nik uste dut niko etxigarria dela, ez? Ni postuko nintzateke baldin eta Iderrek dioena egia baldin bada, eta agian arrazoia daukazu, ez dute ukatzen, ez? Baina ez dut uste momentu honetan politika penitentziaria aldatzeko babesaren bila doanik gutxienez aste honetako bileran, uste dudalako ez dutela asmorik politika hori aldatzeko, ez? Nahi nuke. Eta zentzu horretan ere, pixka bat harrituta nago, Iñigo Urkullu lehendakaria zein baikorra agertzen den egun hauetan, ez? Ez da gito informazio daukan, edo horrelako optimismo zera baden, ez? Baina eratorri baden, nik ez dut uste momentu honetan urratsak emango dituztenik, ez? Espainiaren gobernagarritasunak eta Ciudadanosek PP-ri egiten dion markaje horrek baldintzatuko dute espetxe politika? Argi dago, eta Ciudadanosek esan du publikoki azken finean, begitxarrez ikusiko lukela azken finean, ba, Rajoyren gobernuak fleksibilizatu zezan bere kartzela politika, besteak beste hori agertuko bailitzateke, ba, kontrapartida gisa etaren disoluzioaren ostean, ez? PP konstiente da estatu alderdi bezala azken finean, ba, hor pausuak eman beharko dituela, zagertatzen da,
behin eta berriro aipatu izan dugu, Ciudadanosek oso markaje estu egiten dio, biktimen inguruan, presoen inguruan, gainontzeko politika publikoetan ere bai, eta horrek ikusi dita dinamika elektoralak zernoakoak diren, eta presioa geroz eta handiagoa dela, zaildu egiten du PPek ba, bere jarrerak aldatu izana. Hala eta guziz ere, PPek ez du behar izan Ciudadanosen presioa bere jarrera argi eta garbi agertzeko Zoidoren deklarazioak ez dira sortu azken finean azken hiru edo lau hilabeteetan, baizik eta bere izendatu izan zenetik aurreko barne ministroak baino baldintza gehiago jarri zizkion besteak beste etari eta etako presoei ba, atera ahal izateko. Beraz, PPren ADN-aren baitan ere badago. Eta ez da aingerukerietan erori behar PPri dagokionez. Orduan noski, modu batean esan daiteke Ciudadanosen presioak ere itzaki bat ematen diola, esateko, esplikatzeko edo justifikatzeko, ba ez dituela pausoak emango. Baina ni ez naiz hain baikorra batez ere Espainiari dagokionez kartzela politika mailan. Ez dut ikusten urrengo hauteskunde generalak baino lehenago PPek pausu esanguratsuak emango dituenik. Gerta daiteke, ba agian preso batzuei lehen gradutik bigarren gradura pasatzeko aukera batzuk eman ahal izana. Momentuz presoen erdiak eskaera egin dute eta denek ezezkoa jaso dute. Hurbilketekin gauza bera gertatu da, permisoekin bat onartu izan du, alegia oso datu urriak dira. Jarri, ez baina esan dut. Ez denak, esan dut pausu batzuk. Matizatu den nahikoa, Estadu logika batetik eta estadistak izango balira hori egingo zuketen, baina ez orain, azken bost edo sei urteetan, ez? Argi dagoena da ere bai, Frantziak ja pausuak eman dituela, bihurgunea hartua du, eta kontrastea geroz handiagoa izango da Frantzia eta Espainiaren artean, eta horrek nazioartere begira eta Europar Batasunen mailan, ba, kontraste hori geroz eta geriagoan utzi egingo du. Baina nahikoa izango da hori Espainiak bere jarrera aldatu dezan, ikusita nola enrokatuta dagoen, egia da Euskal Gatazkarekin, baina egia da Kataluniarekin ere bai. Beraz, ez dut uste epe motzean pausu esanguratsurik emango denik. Hor, bi gailur daude, bata da paktu antiterrorista, bestea da, esan duzu bezala, ostegunean Rajoyk hartuko ditu biktimak, eta uste dut, berak nahi duena da, agertzea biktimen alde, eta ez espazio hori Ciudadanosi uztea, ez? Oso kalkulo elektoral eta politikoa egina da, epe motz eta agian ertainera, baina ez dut ikusten azken finean, Espainiako gobernua bere kartzela politika modulatzeko eta fleksibilizatzeko neurrian dagoenik. Ciudadanosen markajeaz gain, gizarteko sektore batzuen presioa ere hor dago, izan ere, hainbatek ikus dezakete, espetxe politika eta haren amaieraren ostean aldatzeak, ba, nolabaiteko sari badela edo nolabaiteko kontrapartida badela, ez da? Ba, baina hori da, azken finean, Alderdi Popularrak berak urte luzetan eraikitako errelatoaren biktima da. Norri, da edo izan daiteke alderdia bera, esan nahi duzu urte luze zibiltzen bazara, esaten hainbat erabaki presoekiko hartutakoak edo hartu daitezkenak, erabat legalak, justoak eta humanitarioak direnak, esaten ari bazara gizartari behin eta berriz hoiek privilegioak direla, hoiek onura onartezina direla, bazkenean jendea sinistu egiten dizu eta benetan erabaki hartu nahi duzunean konturatzen zara, zuk ereindak azken jasotzen ari zarela, ez? Eta nik uste dut, neurri batean berak jarritako trampan erortzeko arriskoa daukala, ez? Nik gainera Eiderre gauza bat oso interesgarri izan du, ez? Horrelako erabaki bat hartzen bada, presioekiko nik uste dut eskubiak hartu behar duela, ba, beti ere Espainiako ezkerra edo dena delakoa, Alderdi Sozialista eta Podemos da hoiek, askoz ere leialagoak izango direlako oposiziotik Alderdi Popularra izan zenarekiko edo izango, eta etorkizun izango litzatekena dekiko, baino, ez, nik uste dut, hori alde batetik eskubiak hartu behar ditu erabaki horiek, eta hartu izan ditu historikok ere bai, bere garaian Aznarrek hartu zituen bezala, ze Alderdi Popularra oposizioa baldin badago, ez dio grazian dirik emango Alderdi Sozialistak edo Podemosek hartutako erabakiari zera, ez, erabakia jarraitzea. Hori alde batetik, eta beste alde batetik, ezinbesteko baldintza da, gobernua indartxo egotea, eta momentu honetan gobernua oso ahul dago, eta horrelako erabakiak historikoki hartu dira, gobernuak oso indartxo daudenean, eta hain ahula egonda nik ez dut ikusten aukera askorik horrelako erabakirik hartzeko. Nik ez dakit negoziak eta prozesuetan, izan diren negoziak eta prozesuetan eskubia gobernatzen duelarik aurrera pauso gehiago edo ezkerra oso sendo, Zeren, Argeleko negoziaketak, 87an, 89an egin
egin ziren eta soez egon gobernuan. 2006an Zapateroekin negoziak eta prozesua egon zen eta alderri sozialista zegoen boterean. Alegia, uste dut hori matizatu beharko litzatekeela, ez? Gero badago beste puntu bat eta Arkaitz Rodriguezek aipatu izan duena da, eta da humiliazioa ebitatzearena. Zeren azken finean, Espainiako Barne Ministeritzaren eta gobernuaren jarrera ikusten delarik, beti baldintza berriak jarri egiten dira, langa igo egiten da, eta orduan sensazioa da bilatzen dela da humiliazio hori, ez? Marc Ferrok, historialariak, liburu bat publikatu zuen, non aztertzen zituen nazioarte mailan, humiliazioak zer nolako eragina zeukan gatazka ezberdinetan. Eta erakusten zuen, ze puntutaraino oso bektore potentea zen eta motivazio indartsua zen azken finean gatazkak sortzeko, elikatzeko eta horren ondorioak ezabatzea oso zaila izaten zala, ez? Eta iruditzen zait, soseguz eta atentzio handiarekin jardun beharko litzatekeela. Zer, azken datu historiko bat, lehen gerra mundiala bukatu zelarik, 1918an, 1919an, Versailleseko tratadua sinatu zen, eta momentu horretan Alemania humiliatu nahi izan zen. Ondorioak ikusi izan ditugu, eta gero hitlerismoa boterera itxi zelarik, eta gero bigarren gerra mundiala provokatu zelarik, motivazio importanteetariko bat izan zen, besteak bestea, Alemaniak humiliatuak sentitu zirela lehen gerra mundiala bukatuta. Beraz, ez litzateke behar azken finean humiliazio hori sustatu eragin, zeren horrek etorkizunari begira ondorio ezkorrak bikiko ditu. Eider, zintzen aldera. Luzatu dira, emeste. Ez dakit oso positiba edo ikusi jaten, bakarrik esaten eban. Ez zara bakarra, urkullo berare horrela. Baina ez dut esaten, ez da ere urrengo ez dakit zeia batetan. Baina berak, nahiz eta bere diskurtzan adierazten duen ez duela ezer mugituko, argi dago mugitu behar dela. Espero da baino makalago edo dena delakoa, baino hori garbi dago, oza, Espainiako gobernuaren esku dago, eta espetxe politikan aldaketak emango dira, ez dakiz zer informazio daukadala. Berak dauka araztua bere gobernuarekin, bere sozioekin eta bere hauteslegoarekin. Solaskideok, agortu zaigu denbora, Iñaki Galdós, Eider Alkorta, Eguzki Urteaga, mil esker benetan zuen hausnarketen gatik, etxeko jere eskerrik asko horrizatea gatik, eta datorren aste artean itzuliko da ahoz-aho gehiago ondo izan. EITB, zure komunikazio taldea.